Eta urten antolatu dugun EHZ-eta hori, ez da Usaiako festivala bezalakoa, urtengoa EHZ-eta nomada deitu dugu. Eta festival berezi bat antolatu dugu azkenean 2018 urte guzia berezia izan baita ere. Joan den festivalaren anulazioatik geroztik, hasi ginen hola gogoeta prozesu batean sartzen, eta pixkat jartzen gehiago geroari begira, eta pentsatzen begure festivalak ze bihurgune hartuko zuen, edo ementik aintzina nolako bilakaera ukanen zuen. Eta urtako indar guzia urtan eman nahi ginuenez, pentsatu dugu parean festivala baino gauza xumeago bat egin behin nuela, zerbait pixkat egeskiago antolatuko ginukena, eta sustut ere hautsiko zuena orain arteko segipen horrekin. Eta hiru festival izan direna, dira berdinak, hiru egunekoak urtez urte segidan, eta hori nahi ginuen hautsi, eta zerbait desberdina eskaini publikoari. Eta ulektarazteko pausu bat aintzina egiten ari ginela eta gauzak aldatzen ari zirela. Hortako antolatu dugu festival berezi hau, EHZ-eta nomada, hiru tokitan egiten ari dena, hasi dena Baigorrin, orain Baionan gira eta biak itsasgun izan gira. Eta hori ere ez da geroan iraunkorki segituko den festivala ere, da justu transizio urte bereziuntako festivala. Bai, aurten EHZ-etaren elkartearen baitan antolakuntza berezi bat ukan dugu. Talde bat zinez konzentratu da pixkat diagnostiko fase horretan, eta beste bat gehiago ekain bukaeran dugun asteburu horretan zer eginen ginuen, data hori nahi behin ginuen alere atxiki, urteroko itzordu bat baitzen, eta beraz zerbaiten egiteko. Eta beraz, hiru egun horiek ekainaren 29, 30 eta uztailaren bat atxiki ditugu. Eta diagnostikoko lehen fasean atera baitzen nahia edo beharra pixkat tokian tokiko jendeen ganat joaitea. Pentsatu dugu hiru egunetan ere berdin leku desberdinetara joaitea, beraz. Hortik da EHZ-eta nomadaren ideia atera. Toki desberdin hautatu ditugu, bat Baigorri barnekaldean, gero Baiona kostaldean eta itsasu pixkat barnekalderago ere. Ebe hiru tokietan pixkat realitateak desberdinak ere baitira. Eta lehen aldikotz ere, EHZ-eta arribatu da Baiona bezalako egi batera, beraz hirirat, orain arte beti leku ez batere urbanizatuetan eginda festivala, pentzeetan edo hiria ez den guneetan. Eta hor lehen pauso bat da hirian egitea ere, eta pixkat jostatuz karrikako animazioekin eta gure gune, gure aden gunearekin. Beraz, ostirala Baigorrin, atzo zen, bizikiuntza iraganda, hor izan da pixkat programazio polita, antzerki, dantza eta musikarekin. Jende hor bildu da, izan dira gazteek emandako antzerki talde bat, Etxepareko ikasteek emana. Ondotik ere hotz gailua antzerkia, hilo profesionalek. Eta gero musika eta izan da dantza ere, kukai dantza taldea. Eta gaur beraz Baionan hor egun osoko egitaraua proposatu dugu. Hasi da goizean eztabaida gune bat atxikiz, EHZ-etaren baitan egin ginuen bezala, eta zameko ontan, hainbat gai aipatuak izan dira bertan. Eta ondotik, edo bez momentuan ere, izan da apoteo bat Baionan gaindi, beraz helburua zen zinez Baiona edo kostaldean den hiri hori ere okupatzea, beraz musika, animazio, zirko, afrikar dantza iniziazio eta hola, beraz, santza ukan dugu denbora gure alde ginuen aste buruntan.
ondotik itxasun iraganen da azken eguna. Beraz, azken egun horrentzat, pixkat ere EHZ-etan egin hori dugun, pixkat egun populaja edo familiaja atxiki dugu. Goizean antzerki bat proposatuz, ondotik Euskal Herriko Laborantza Ganbarak kozinatuko duen zikiro mitiko hori beti bezala ere proposatuz. Transizio urte bat da, horregatik urte hori baliatu nahi ginoen justuki diagnostiko bat egiteko, ikusteko elkartea zertan zen, eta justuki berriz kokatzeko EHZ eta Iparralde eta Euskal Herri mailan. Jakiteko zer zen bere egura, zer nahi ginoen garaktu, zer ez, zeini edo zerri emaiten ginoen garrantzia. Eta horregatik plantan jarri dugu diagnostiko talde bat, orduan talde horretan ibiltzen ziren laguntzaile batzuk, eta horiek joan dira sakontzera, EHZ eta barnean ziren barne arazoak, kanpoko arazoak eta abar. Eta horren egiteko datu base bat edo datuak bildu dituzte lehen urratx batean. Eta urratx horretan bildu dituzte datuak, baina partekatu dituzte jendeekin, laguntzaileekin edo EHZ-tara interesatzen den jende guziarekin. Orduan horren egiteko joan dira egi desberdinetarat. Horrek egin dira 8 edo 10 bilkura publiko baino gehiago, herri desberdinetan, hor komitatu dugu jendea gurekin datu horiek partekatzeko, eta haien kezkak eta zer zen haientzat EHZ eta ideia hori partekatzeko eta eztabaidatzeko hortaz. Baxe horren ondoktik, pentsatu dugu, ongi izanen zela, pixkat bi idei nagusi edo ateratzea ikusteko zer zen edo zer izan beharko luken EHZ eta beste urteetan zer alatu behar zen, zer eman behar zen importantzia. Eta horregatik, hor, atseman ditugu bi ardaz nagusi. Orduan, pentsatu dugu alde batetik EHZ-etaren egora zela Euskaldun eta erdaldunen artean zubiak egitea. Eta bestalde alternatibak sakondu beharko zitiela. Orduan elkarteak beste bi erronka nagusi horietan antolatu da eta elkarteak proposatu du laguntzaileei eta jende zabalari haien proiektuak proposatzea EHZ-etari ikusteko bi ardaz horiekin edo bi nagusi horiekin zer izaiten ahalko zen EHZ-eta. Horren egiteko, diendeak egin dituzte haien proiektuak, minimoki izan behar zen hiru taldeka, eta orduan bidali dituzte elkartera haien proposamena, korokorki izan ditugu bost proposamen sakon, eta etorri gomitatu ditugu gero biltzak nagusio atera, nun espikatu dituzten haien proiektuak, eta gero erabaki dugu tendentzia bat, proiektu bat, baina gehiago tendentzia gisa hartu duguna, zenta beste proiektuetan ere, bat ziren biziki idei interesgarriak eta ez ginituen azterrean utzi nahi. Orduan hor, oaiti goiti talde bat martxan jarriko da, eta laguntzaile guztiak gomitatuak dira talde horretan parte hartzeko, proiektu hori hartzeko, sakontzeko, eta plantan jartzeko iraireko. Orduan hor, bukatzen dugu EHZ-etan nua da, eta horren ondotik berriz lanera, berriz proiektu berri baten idaztera goaz, baitugu ideiak, jadanik tendentzia bat idatzia da, behar da justu sakondu eta plantan jarri, martxan jarri proiektu hori, eta espero dugu 2019an proiektu berri eda eber bat antolatuko dugu EHZ-etarekin.